Duintzen gara. Kantzata gara, herritxarrak zapalduta ikustia. Zapalkuntza ezberdinak salatuko dugu. Eta salakitiaz batera konponbideak proposatu. Kasu honetan, Lekitxon etxebizitza arazoen konponbidea geure ondara letxuak ipintzeko etorri gara kalera. Lekitxon etxebizitzaren arazoa ez da barrita. Urtiak dira, Lekitxoko gazte zein helduak herritxik kanpora bizitzera kondenatuak izaten zirila. Baitza, arazoari konponbidea emoteko herritxarrak antolatzen hasi zirila. LG Etxebila etxebizitza arazoa konpontzeko maila. Azkan urtietan, krisisa batera, etxebizitza arazoa larrea gutxu egin da. Lehen errezez bazan, hipotekatik eta alokairuak ordaintzia, gaur egun gitxiago. Etxe kaleratziak eguneroko kontu bihurtu dira. Etxe da honen adibide garbitza. Elizaren etxebizitza bat, saldoen goebela eta herritxar bat kaleratzen saiatu ziriak. Desesperatuta ikusi nahi gaitxorenari ez dozagun postasun hori emongo. Etxebizitza arazoa konponbidea dauko. Euren negozioa mantenio nahi dabenak ez ezan arren. Etxeutzak bete eta prestizioz mugatuko bat. Alokairua ipini ezkero, arazoa konponbidean ipintzeko bidean sartuko ginean. Erreza ez da izango, baina geldirik ez gara egongo. Lekitxoko kale bazterretak eure ondarari ipintzen dagaitzuko dugu. Pertsonak duinduz duintzen gara.